Eta lurre eta, zelen bere esan duzu lurre nondik ekarten zen duen? Lurre ekarten zen Trabakutik. Trabakuko mendi batzuetan, etxezanak akixen zer lur klase izen biban, da betak aprobatxau, de Pikatxoi esatoten ziren, han betak, han lur klasie, da gero itxe ziren, betak ekene Arrixe eukena, Pikatxo egiten zanin, arrixe apurtuta, beti jarraitzu, da, lauan mila kilo ero, aste bete biherrin egon da gero, lauan mila kilo ero lortze zinenen, orduan kamioi askun, kargaut, ekarri, pilatu, da, pare bat osteretan ero, ekartezin, 10.000 kilo, ero 15.000 kilo, eta horraz, zenbat denporarako? Lau bost bat urtako izetzen, ez? Lau bost urte. Bai.